euskal estatuan euskarak izango duen zereginaz hitz egitea egokitu zaidalako, ezta? Eta claro, zentzu honetan aitortu behar dut niretzat hizkuntza esateaterako dala nazio bat definitzen duten elementu ardatzetako lehena, ezta? Ez dakit txiardik esate baterako, ez dakit nik hau ondo gaur egun etniaz hitz egitea oso zaila delako, baina ez to pixka bat gure artean lehen nazionalismoak etniaz hitz egiten zuenean, eta esate baterako Jon Mirandek arraza zuriaz hitz egiten zuenean, txiardegik aldatu zuen kontzeptu hori eta etnolinguistikaz edo nazionalismo etnolinguistikoaz hitz egin zuen, ez da? Etnia ez dakit zergatik gaurtu zuen oso ondo, baina hizkuntzarena bai, ez da? Eta nik uste dut Txiardegik definitu zuela oso ongi hori, eta ez bakarrik hori definitu zuela, baizik eta handik aurrera hizkuntza gure nazionalismoan nik uste dut aglutinante bat izan dela. Herri mugimendu asko eta asko hizkuntzaren inguruan ardaztu direlako, eta gaur egun ere horretan gaudelako, ez da? Ikusi besterik ez dago, ikastolen mugimendua edo helduen euskalduntzen mugimendua edo Euskal Herrian euskaraz edo zenbat herri mugimendu hizkuntza izan diren hizkuntza mugimendu, ez da? Eta ez bakarrik hori, errepasatzen balin badugu balin badugu nazio gutxituen edo nazio gutxitu izan diren eta duela gutxi independentzia lortu duten nazio batzuk aztertzen balin baitugu kontuatuko gara guztietan izan dela hizkuntza aglutinantea. Batzutan positibo, gehienetan maila positiboa eta badago salbuespen bat Irlanda, ezta? Eta honetaz hitz egiten hasiko naiz, ezta? Baina guztietan hizkuntza agertzen da mugimendu nazionalistaren aglutinatzaile. Eta ez hori bakarrik, hizkuntza beste elementu askorekin batera, noski, ekonomia hor dago ere, baina nazio mugimendu indartsuak behintzat Europan esan dezadan gutxienez harreman zuzena eta estua izan dutela hizkuntzarekin, ezta? Amaitzen? Ba, hitz egin behar nuen eire Finlandia, Suitzaz eta behar, eta zen nahi dut, adibidea jarri nahi dituen, ezta? Eire azkenerako utziko dut, orduan Finlandia, zen nahi dut, Finlandia independentzia duela gutxi lortu zuen, duela mende bat lortu zuen. Eta Finlandian garai hartan Suedia zen hizkuntza nagusi, oso nagusi. Suemiera gutxitua zegoen eta movimentu nazionalista justu hasten da gatazka linguistikoarekin engaiatzen. Irautza violento bat, alegia gerraren bidez lortzen du Finlandiak independentzia. Eta handik aurrera oso garbi ikusten da zein den bere helburu eta bere helburu nagusiena hizkuntza babestea eta hizkuntza normalizatzea da hain maila sakonean, zer eta gaur egun aspalditxo Suedian ebarkatu Finlandia Suomira baita hizkuntza nagusi arlo guztietan eta hala ere badauzkate oraindik ere, esango nuke, begirune politiko batzuk beste komunitatekin, batez ere suedierarekin eta saamiekin, ez da? Finlandia izango da, seguruna, momentu honetan hizkuntzekiko zabaltasun gehien daukan herrialde bat, baina esan nahi nuena da, Finlandiaren buru jabetza eta naziotasuna zuzen-zuzenean lotzen zaiola edo lotu zaiola hizkuntzari, ezta? Estaturik gabeko hiru errealitate ekartzearren Suizaren errealitate ekarriko dut. Suiza, hiperdemokratiko, hiperprogresista, hiperaberats hori. Suizan nazio gatazkak daude, eta hiru edo lau nazio daude Suizaren barruan.
naiz eta gatazka horiek neurri batean oso modu demokratikoan zuen esto konpontzen dituzten hiru nazio gatazka edo lau daude. Esto Suizan nazio nagusina alemana da, hizkuntza nagusina alemana delako, 80% ari da alemanez. Bigarren nazioa frantsesa da, 20%-ra ez da iristen, hirugarrena Italia da, eta laugarrena retorromantzea. Eta gatazkan daude. Eta nazio bakoitzak, hizkuntza bakoitzak, gaur egunera arte, dirau bere hizkuntzari eutsi nahian. Eta batez ere noski hizkuntza gutxituagoak daudenak. Esate baterako Frantziaren eta Aleman, frantsesaren eta alemanen artean izugarrizko gatazka dago. Gatazka nazionala, gatazka identitarioa. Eta ez dute amore ematen. Esate baterako mugan, alemanaren eta Frantziaren arteko mugan, herrialde batzu badaude eta kantoi batzu badaude elebidunak, ba elebidun, kantoi elebidun hoietan, inkluso herri edo udal herri elebidun hoietan, hizkuntzen eta beraz, identidade nazionalen arteko gatazka, baina izugarrizko violentoa da. Simbolikoki oso violentoa. Eta komunitate bakoitzak bereari eusten dio. Hori Suizan. Zer gertatzen da Belgikan? Bueno, uste ezagutzen duzuela, ezta? Belgikan ere bi nazio eta bi hizkuntza gatazka violento daude. Momentu honetan ari dira borrokatzen, baina barrikadetan baino gogorrago Brusela lortzeko. Eta Brusela lortzen duen korridore hori, ezta? Bueno, Quebecen berdin. Hizkuntza eta nazioa. Eire ere aipatu nahiko nuke. Eiren badakizu gertatu zen. Baita ere gatazka violento baten bidez lortzen da independentzia, baina behin gobernua eta behin estatua lortu eta gero, estatu honek jetxi egiten ditu hizkuntzarekiko nahimenak eta hasten da pragmatikoki ingelera onartzen, gaur arte. Ezta? Gaur arte. Irlanda galdu du bere iaia bere nazio identitatearen oinarri nagusiena. Eta hemen salbuespen bakarra dago. Eta salbuespen bakarra dago hain zuen iparraldean Sinn Féinen inguruan nazio edo estaturik gabeko herrialde menperatu honetan ari da momentu honetan berpizten bertako hizkuntza nazionala, ezta? Salbuespenaren barruan beste salbuespen bat, ezta? Beraz, nik uste dut eta honek eta laburtuko dut, barkatuko diazue. Laburtuko dut, baina nik uste dut Euskal Estatuak oinarri eta ardatz moduan euskara izan behar duela. Eta nire apostua gainera estatu elebakar baten aldekoa da. Munduan ez baitago beste esperientziarik, ez baldin bada egoera menpeko batean. Munduan ez dago beste esperientziarik, estatu bakoitzak bere hizkuntza dauka. Eta badakit daukagun egoera diglosiko honetan horrelako proposamen bat egitea pixkat utopiko izan daitekela, ez da? Baina ez baitu horrelako proposamenak eta horrelako autuak argi eta garbi hartzen Irlandara goaz. Eta Irlandara ari gara joaten. EAJ Irlandara ari da joaten. Eta ari da joaten eta ari da erabaki batzuk hartzen. Esate baterako, esto hautzaindegietan jadanik euskera ez da, esan dut, ama hizkuntza, inmersio edo murgiltze politika jadanik ez da ongi ikusten. Bat, bi, krisian gaudenez, bueno, normala da, kultura beti ordaindu behar duenez, normala da kulturari diruak murrizte 20-30 gora. Baina esatea, politika linguistikoa ez dagoela Eusko Jaurlaritzaren lehentasunen artean, hori Irlandara joatea da. Eta adibide gehiago jar daitezke. ETB edo EITB ere jar daiteke adibideen barruan. Argi ez edukitzea, EITB-ren barruan, oraindik, 21. mendean, EITB-ren barruan lehentasuna ETB batek izan behar duela. Eta murrizketak egon baldin badira, egin dizazkiotela ETB-2 erraldoi horri, nik uste dut hau ere Irlandara joatea dela. Beraz, orain bai amaituko dudala.
Nik uste dut euskal estatua planteatzen denean euskaraz funtzionatuko duen, osoki euskaraz funtzionatuko duen estatu bat izan beharko genukela gogoan, eta bien bitartean egoera elebidun moduko bat hartu beharko genuke izpide, alegia. Zeratu beharko ginake, nolabait, euskaldun pasiboen figura indartzen. Esan nahi dut, euskaldun pasiboa izan dadila, naiz eta euskeraz ez egin, gutxienez, euskeraz egingo duen bati ulertzeko gaiten kolektibo bat. Ezta? Beraz, norberak hitz egin dezala, interin honetan nahi duen hizkuntzan publikoki, baina euskaldunak ez dezala behar izan, erdaldunak edo euskeraz ez dakienak ez dakielako erderaz egin behar izan. Uste dut hau interin horretan hori propestu beharko litzatekeela, ezta? Eta gero, eleaniztasuna bai, eleaniztasuna, baina agian euskara tengelera.